Gure laugarren diskak ekarri gu, Morfinapolis, Gabigarekin ateatakoa. Eta, bueno, hasieratik nahi genuna zen aurreko disken nahasketa bat lortzea. Ez dakit lortu dugun, baino, bueno, nahiko gustura gaude. Morfinapolis. Guk asmatutako hiri baten izena da, nun jendea ja lokarturi dagoen, ez du ez ere egiten bere gaz, morfina badakizuen zelan erabiltzen den, zauri baten daukazunen edo ematen zaio mina sentitzeko. Hori gure sozietateen nolabait ematen digutela, ez kejatzeko, ez errez egiteko, hori islatu nahi genuen. George Orwellen eta V de Vendettaren eragina duela esan genezake? Betiko V de Vendetta hori izan da, igual gehien gustatu zaigun pelikula baten bat, eta, bueno, gustatu zitzaigun, ez dakit. Estetikarekiko edo, bilatu duguna izan da, ez? Azken finean pelikula horretan ikusten dena nola baiteko gizarte lokartua izan zen, eta bur bat da disko son joratzen den gaia edo behintzat diseinuarekiko joratzen den gaia hori da, lokartzen arena. Urtzi, uste dut kontzertu artean idatziriko abestiak direla diskan aurkitu ditzakegunak. Bai, ala izan zen, nik momentu horretan ez nagoen hendik taldean ez, baina beraiek hasi ziren ensaiatzen eta talde berriak, ideia berriak guztion artean egiten, kontzertuak egiten ziren bitartean, tartetxoak bilatuta eta uda honetan grabatu izan zen, baita kontzertuak bitartean eukinda, baina hala ere ez dut uste presak egindako diska izan den, guztiz kontrakoa. Ia urte oso bat egon ziren berestatzen eta nahiko txukun geratu den lana izan da.